Azurmendi, Larrabetzun kokatuta dagoen konplexu gastronomiko bat da, Bilbotik 10 minututara eta aeroportutik ere bai. Gure sukaldaria Eneko Atza da. Etortzen diren bezero edo enpresa bakoitzeko helburu desberdin bat dauka, ona etortzen danean. Eta neurrira egiten ditugu beraientzako eventuak. Beraien logoak edo esloganak edo lemak ere batzuk baldin badira, gu ere oso konsekuenteak izaten gara askotan, guk ematen dugun janariarekin egun horietan ere bai, ez? Ez da bakarrik jaten ematea. Azkenean, beraiei eskua ematea eta elkarrekin bidai hori egitea da. Ebentu bakoitzarentzako espazio ezberdinak ditugu. Alde batetik daukagu 40 pertsonantzako sala bat, beste bat 80 lagunentzako modukoa, eta gure espaziorik handiena 500 lagunentzako kapazitatea daukana. Eta beste alde batetik, Gorka Izagirreren upeltegia ere badaukagu, eta gainera bere maaztiekin. Ebentuetako bezeroei guk eskaintzen diegu esperientzia ezberdin eta bereziak. 10 urteko esperientzia daukagu ebentuak egiten eta mundu mailan liderrak izan diren hainbat enpresekin lan egin izan dugu. Enpresaren eta Azurmendiren arteko kolaborazio hau ez dela beste jatetxe batzutan izaten den normalena batzutan, ez da? Ikusi daiela eta sentipen hortan egon daiela, elkarlan oso berezi bat izan dela bai jatetxearen artean eta bai enpresa horren artean ere bai, ez da?